Kaixo guztioi, egunon oraintxe bertan 8:05 gutxi izateko, oraintxe bertan, zuzenean gaude, Tolosako inauteriak 2015ko saio berezi honetatik, zuzenean guztiei, inauterien inguruko informazio guztia eskaintzeko, Tolosan gaude, Tolosako inauterietan, eta gaur Diana hasiko da, goizean goizetik, goizeko 8etako kaleetan barren abiatuko da, eta dagoeneko Inigo Asensio kalean aurkitzen da Diana aterako den Gorriti plaza horretatik. Inigo, egunon, ze gira dago Gorriti plaza horretan? Egunon guztioi, dagoeneko giroa prest, Enrique Arostegi bandaren zuzendaria oraintxe hemendiz pasada, beraz, bera hemen balin badago gauzak ondo bidean, dagoeneko laurden gutxiagotatik edo musikari mordoa pilatu da, hainbat kantu herrikoiekin goizeak girotu nahian, baina dakizuen bezala, hemendik 6-7 minututara, goizeko 8etan, udal musika bandaren eskutik entzungo dugu hain zuzen ere Tolosako Diana, jeiki oiortatik, eta lema horren azepean, Tolosar asko gaur igande ontan inauteriei berratxira mango diote, osegun bizinen inauteriak hasi bai, badakizue pare bat egunetan zertxo bai lokartu nerea, baina berriro. Bueno, uste dut Inigo galdu dugula, hortxe arazotxoren bat izan dugulako, zuzenean gaudelako, goizeko 8:05 gutxi izateko oraintxe bertan, eta esan bezala. Diana, Tolosako musika bandaren Diana izango dugu gaur goizean, goizeko 8etatik abiatuko da Gorriti plazatik eta pixkanaka Tolosako kaletan barrena etorriko da onaino, Tolosako udaleko plaza zar honetaraino etorriko da, kaleak alaitzen goizetik. Eta Diana gaur protagonista, gaur goizean, eta bideo txiki bat dugu prestatuta zuentzat Dianaren inguruan hitz egiten duena, beraz, hementxe duzue bideoa, prest baldin badugu behintzat, eta hementxe duzue. Jeiki, oiortatik gaur Tolosarrak. Inauteriak. Jeiki, oiortatik gaur Tolosarrak. Inauteriak. Alaitzen. Jeiki, oiortatik gaur Tolosarrak. Bazen testara gano goizetik. Dianako momentu hori netzako, goizeko 8etan ja txaranga jotzen hasteanen, hori da hasiera bezala, esplosioa. Eso es la leche. Uxola, nik uste bere merito handi bat izan zala inauterietako musikari letra jartzen. Dianagin asmatu intzun, jeiki oiortatik. Hori bai dala dei bat, Tolosarrai oia utzita Dianara seitun sartzeko. Asmatu intzun. Jeiki, oiortatik gaur Tolosarrak. Inauteriak. Alaitzen. Jeiki, oiortatik gaur Tolosarrak. Bazen testara gano goizetik. Jeiki, oiortatik. Hainbat urtetan ogoi plegable bat eman izan du bi mesilakin. Ogoi plegablea jarri, mesila jarri, 7etan ohera sartu, eta da gozada bat, hantxe, Gorriti kafean handamenean zaudela, desperta hori 8:10 gutxiotan jartzen genuen, beti norbaitek ekartzen zigun kafesne bat ohera, eta ia 8etan banda haste zanean, taka, goitik altxa, eta bina, saltoka. Nos levantamos para las 6:30 de la mañana, nos juntábamos unos cuantos amigos, primero íbamos a misa de 7 a Santa María, luego salíamos corriendo, íbamos a casa, desayunábamos, y nos íbamos a la Diana. Goizeko 6:00 gutxiotan hola, eta ordu honetan, laukatu, benetan oso jende utzi gutezan. Eta geho, eso guain nola zehatzen. Gehostik, bestetik utzi. Algún año empezó a llover bastante y tal, y bueno, algunos se acojonaron y no quisieron ir. Eta joan ginen, area urtero bezala, goizeko 8etan, eta ebile izu. Eta etorri izan direktorea eta esan zuen, bueno, hoy señores se suspende el acto. Y viendo que el año siguiente podía fallar, akabo. Oso jende gutxi biltzen zen, eta urte hartan etzan Diana egizan. Y claro, la gente pues no reaccionamos, pero hubo uno que reaccionó, un gran tolosano, Javier Bayo Portu, que ha sido un hombre que ha aportado mucho a la cultura de Tolosa, tanto musical
y no musical, literariamente también. Bueno, Diana hura, egun hartan Javierrek esan zuen musiko bat eta beste, oye, mira, aquí se suele tocar esta pieza. Tuertonian, taka, se toca, vale. Plaza Zarrian, jortzea Irilarena. Gorritiko plazan, eta lau bost musiko, eta geotakillo, eta iguala eskenian bildu ginen 10 musiko hola, eta Diana, etzan Diana bezala, baizikan, etzan galdu. Hasi ginen indarra pixka bat ematen, eta propaganda pixka bat egiten, eta jendien ematen, eta hasi ginen orduan, disfrazatzen. Eta, izatezan, batzu jantzita ateratza ikustea, goatzen egin Bello Portu, musikoa, behin aterazan Zamaltzain, nola, xuletinoko zaldik, huesan, kristona, ikustea huea, Yo todos los años me acuerdo de Javier, del gesto ese, y solo decir, Javier izan espazan, gaur baoteen duke olako Diana. Eta bere familia Tolosako inauterik ikaragarri zordiona. Bueno, hortxe, Javier Bello Portu, Uxola, Dianako kantuari hitzak jarritako gizona eta hausnarketa asko Dianak duen garrantziaz eta urtetan galtzeko izan duen arriskuaz. Udal musika bandako kietako badako gurekin, Inigo, egunon? Egunon. Bueno, ezin imagina genezak inauteria gaur goizean hemen sortzen den giro, tensio, urduritasun, nolakoa da sentimenduri? Hombre, inauteri hasiera ematen ekitaldia da. Orduan zehose berezi dauket Dianak. Jendea seitun salto gaztea, goizen goizonea etertzea eta xerma berezi dauke. Udal musika bandak urtean itzordu asko ditu, asko oso garrantzitsuak, eta batzuk Tolosarekin oso lotuak, baina honek agian badu zerbait berezia zentzurtan. Jende gehien moitzeun emanaldia da, eta hori nabaritu ita, eta musikontzako de berezi da jendentzako jotzea. Gusta mateu jendea saltoka ikustea, eta... Zuke, klarinitearekin orain bandarekin, ondoren txaranga tartea ere saxoarekin, musikari gabe inauteririk ez? Ezinezkoa. Musikai gabe ez da inauterik, hori garbi dau. Eskerrak zuen musikarioi, dagoeneko 8 minutu gutxi ditugu utzi ingo zaitugu. Ondo pasa. Berdin, eskerrik asko. Hortxe ba, Nerea, bandako kidetako batek dagoeneko bere itzordua du, segituan martxan izango dugu, beraz, nik nere kokapena berriz ere hartu, eta ea, hortxe dugu Jaun Andreok, Tolosako, Diana Nerea dagoeneko entzuten ari gara hain zuzen ere kantua. Bueno, ikusi duzu, murgiltzen saiatu dela Dianan eta seinalea galdu dela, baina ikusi duzu ez da, hasi da, Udal musika bandaren Diana, Tolosan, goizeko 8 puntu-puntutan, urtero bezala, zalduni eta egunez, gaur naiz eta pixka bat euritxu tokatu zaigun eguna, baina ikusi duzu jendea ez dela etxean geratu, ez da gutxiago ere, hortxe, aterkipean, hortxe gure oieko arropak jantzita, jendea nola atera den kalera, jende asko mozorrotuta ere, Dianarekin. Esan bezala, Diana goizeko 8etan protagonista gaurko egunean. Eta ja egun batzuk pasa dira, inauterietako egun batzuk badamakizkigu jai giroan, eta bideo txiki bat prestatu dizuegu egun hauetako momenturik onenekin. Gora inauteriak! Gora! Gora usteun gizen!
Tolosako festaiko berena. Gualdi hona, ikusitze guztia, horretaz zaigu. Kriston ambientea. Come here. Where are you from? Pues ni Usurbildikan eta hau. From Errenteria. Tolosako inauteria! Oh, yeah, we love you so much! Kriston girua do, etorri. Tolosako inauteria! We will go after lunch to the Baquillas. A ver, Baquilla, mato, llame. Queen Elizabeth loves very much the Baquilla, the potro, the pochoka. Netzako inauteritako egun hobena da. Guain dala urte pila eta hola sinitzen jazten, eta, bueno, hilia azin zait, eta... Hortxe, momentu honetan ikusten ditugun irudiak, ostegun Gizteneko zezen plazako irudiak dira, ikusten duzue, Txaranga sartzen plazara, giro bikaina izan genuen ostegunean, giro eguzkitsua gainera, bueno, ezin gehiago eskatu, ostegun Gizten baterako, giro aparte izan zelako, ikusten duzue, gazte jendea saltoka, zezen plazan, zezen plaza gainera gainezka jende ugari animatu zen, urtero ikusten dugu zezen plaza bete-bete eginda, egia esan, eguraldiak agian laguntzen ez dalin badu, bueno, jendea pixka bat kukitzen da eta ez da beste animatzen, baina egia esan ostegun Giztena egun ederra izan zen, 2015ko inauteria hauetako ostegun Giztena. Eta Gorriti plazan, esan bezala lehen, Diana hasi da eta dagoeneko nik uste dut ikusteko moduan gaudela, begira hortxe Gorriti plazan, Diana atera da, plaza horretatikan, eta hortxe ikusten duzuen bezala, jendea ari da pixkanaka kaleetan barrena sartzen eta Dianaren atzetik pixka bat giroan murgiltzen. Tolosako aldezar guztia pasako du Dianak eta onaino aldezarreko plaza honetaraino iritsiko dira Dianarekin, udal txistulari bandak ere ohiko ibilbidea egingo du, beti bezala, badakizue, goizeko 8:00 abiatzen dela Diana horretatikan eta pixkanaka goruntz etortzen joaten dela. Eta esan bezala, hasi da Diana, Zaldunita honetako giro bikaina dugu gaur, eta dagoeneko gure reportaria iritsi zaigu ere, ze Diana atera dan bezala xe, etorri zaigu, etor zaitez ona, Inigo Asensio, mesedez. Kaixo nerea. Zuena, zemuz junda, Diana, takoia jartzazu zait. Bai, neska, ez da zer pasatzen. Egia esan oso polit izan dago, nik uste urteroko indarra hori, eta gaur naizta euria gurekin izan da, ez da lehenengo aldi izango, jendea umore honez zegoen, eta azkenean pelukak eta ruloak eta bezalakoak direla, lagundu egiten dute euriarekin moldatzen. Gaur aproposa zen dutxako txano hori jartzen, eri azte egin zaitek hartzen. Hoteletan, nik zei zergatik, baina hoteletan maiz agertzen da. Ez da inoiz erabili dezun horrelakorik. Begira benira, ari dira igotzen, eta horri ikusten da jendea, atarkipean baino ze demonio, humorez, Inigo? Bai, eta poliki, nik uste itxura onditzen eta loditzen, eta ona plazaraino heltzen den unera arte, ez da, beraz. Nik uste hemen udaletxeki plaza giro hontan itxoita besterik ez zaigula geratzen, ze segituan gurekin izango ditugu, eta hortik aurrerakoak, hori, bakoitzak erora bere plana egiten du, nerea batzuk oso osorik eginez eta ja amaiketako leku eukitzen dute, beraz, ibilbidean amaiketakorako edo gozarirako leku aurkitzen dutenean, ospa egiten dute, baina beste batzuk agian lokartuxi hau ibili direnak eta berandu xamarra biltzanak orduan batu, beraz, oraindik ere, Dianarako tartea badugu. 10:00 ere Txaranga aterako dela berriz, 11:00 plaza berrin okerrez nago sokamuturra izango dela ere, beraz esan nahi dut, pixka bat lokartzen denarentzat ere plana badago gero ere. Bai, eta hala eta guztiz ere, gogoratu gero, guerdiko 12:00 ordu bitara zuzenean izango garela, Tolosako San Francisco pasealekutik, eta norbaitek Diana ikusteko aukerarik izan ez badu, esaiozue ondoren laburpentxo txiki bat zertxo bait erakutsiko diegula gaurko Diana horren inguruan. Gero 12:00 izango dugu gainera karrozta eta konparsan giro hori eta ikusteko, ez? Nik goizeko 11:00 martxartzen doan giro bat dala, baina gutxia zuzenean konektatzen dugunerako, 12:00 plaza, Triangulo plaza eta San Francisco pasealeku guzti hori, Pablo Gorosabel kalea, puri-purian izango ditugula, eta orduan, aitzaki galanta giro hori kontatzeko, eta batez ere ikusteko, hor kamara ugari izango ditugu San Franciscon, eta hori ere garrantzitsua da, gauzak kontatzea bai,
batzutan igual, etxetik izango dute. Asensio eta alias ez dira isiltzen, bueno, isilduko gara tarteka, zuek ere karrozak jarrai ditzazuen eta ikusi ditzazuen. Bueno, hori dukietan, nerea, justu gure azpian, udaletxeko plaza. Bai, jendeari da hurbiltzen da, pixkanaka. Inauteriak oso bereziak izaten dira, momentu asko dira bereziak, eta jakin nahi duguna da ere, inauteri hitza adibidez, zer ekartzen dion gogora jendeari, zer etortzen zaion burura hitz hori entzutean, eta bideo politxi bat prestatu dugu, behitu, hementxe duzu, jendearen iritzia. Adibidez, festa, lagunak ineotea, disfrutatzea, danak elkartzea, zatik lagunak kanpon ikaste deunak etortzega, eta orduan ondo pasatze deu. Antzinetea esaten baldin bagea, gauz asko, baina honetzako festa bat, eta herri giroa oso politia. Ondo pasatzea, jendea jai giroa, txarangak. Eta alaitasuna, eta lagunekin dantzan, eta horako gauzak. Festa. Festa eta musika asko. Hombre, pues días de fiesta y de juerga y... parranda eta mozorrok. Lagun artea, jaiak, kolore asko, kolore bizi asko. La juerga, el desenfreno, el amor, todo. Irrintzi eiteak. Herria, pixka familiarra batea ibiltzea denak. Kristo festa, kale guzti zutzako, danak pozik, dago kolore askotako festa da. Ez daki barik, arki jolasen ibiltze ginela saltoka eta hola gainentzen. Egun horietan, beti eguatzen gala Tolosaz, ez? Zezenak, jaiak, festa, dantza, alegria. Festakin, musikakin, kolorekin, eta kalen egoteko baste osontzea eta etxea ez zapaltzeko. Bueno, hemengo festako benobenak. Bueno, begira, Inigo, mobila eskutan selfie bat ateratzeko moduan angara. Oso selfie zalea zehaztu, Baina nik makiltxo bazutela zuri oparitzeko ez da egin ondan, baina esan zidaten bagenula bat, Bida, ez du behar makilekan. Falo selfie zertako nere besoa eukita, beida. Hortxe. Hortxeteako dugu bat, eta zer egingo dugu, pixka borreso atea da, baina berdin du. Sare sozialetara ego, kasu honetan Twitterera egoko dut. Zuk tuitatzen duzun bitartean nik uste, Diana segituan ja agintari kaletik onuntza torrela, ni bano haruntza. Etxizaitez bera orduan Inigo, eta gero elkarra egingo dugu. Esan bezala, sare sozialak erabiltzeko moduan dituzue, Tolosako inauteriak traola erabilita, eta modu horretan gurekin bat egin dezakezue sare sozialetan, Twitterren, Facebooken eta Instagramen. Gurekin bat egiteko, atera argazkiak, konta iguzue zertan zabiltzaten Tolosako inauteri hauetan, gaur igandea, goiz-goizetik jai giro hasi da, beraz zer kontatua badago, animatu zaitezte, eta nik orantxe bertan adibidez, tweet hau iloko dut, Inigorekin batera, eta hortxe ikusteko moduan izango duzu, Esan bezala, sare sozialetan gaude, eta ahaztu gabe. Gaur martxan jartzen da lehiaketa, galtzaundi lehiaketa, ez ahaztu, ze sare bikainak daude, galtzaundi topatzea besterik ez duzu, gaur eta biharko egunean argazkia atera, eta sare sozialetara igo, horixe besterik ez duzu egin behar. Beraz, badakizue, Inigok eta Bilok egin bezala, atera zuen argazkia galtzaundirekin topatzen baldin baduzu, kaleetan barrena, eta zorte hon guztiez, sari bikinak daude, Tolosankoren eskutik diru txeke bat. Eta hortxe ikus dezakezue, Diana hasi dela igotzen, jendea kale jiran aterkipean, baina humoretsu, izan ere Dianak postasuna ematen du goiz-goizetik, eta hortxe ikus dezakezue, hemen txeberan, igoran udaletxean aurkitzen naiz, udaletxeko balkoian, baina hemen beran Aldezarreko plazan, jendea biltzen ari da, Diana noiz iritsiko zain. Ikus dezakezuen bezala, jendearentzat garrantzitsua da, egun hau Dianarekin batera bizitzea. Eguna hasteko modu bikaina baita, Tolosako inauteri hauetan. Hortxe jendea, saltoka, parranda hasteko modu zoragarria baita Dianarekin batera ikaragarria da, jendea horrela ikustea kaleetan, goiz-goizetik gainera, esan bezala, honetan, 8 eta 11 minutu. Eta Dianaren igoera ikusten duzue, udaletxeko plaza hontaraino iritsiko dira berehala. Eta hemen beko plazan, begira, jendea hurbiltzen dagoeneko, jende askok kale jiran egin beharrean, Diana, natortzen da, Aldezarreko plaza honetara, eta hemendik itxaroten du. Asko gaur goiz-goizean jekitakoak dira, baina beste asko pentsatuko ez duten bezala, atzotik gaina pixka bat arrastan damakizkite ordu batzuk bizkar gainean. Eta hortxe jai giroan denak elkarrekin, aurrak, helduak, denak batera asko mozorrotuta gainera, beste asko etxeko arropakin,
ohikoa den moduan, hoietik jaiki bagina bezalaxe, eta beste batzuk mozorrotuta ikusten duzuen bezalaxe. Diana igotzen ari da, eta hor giro bikaina, Inigo Asensio plazan aurkitzen da, Lezarreko plazan, Dianaren zain dago, Inigo, jendea zain aurkitzen da une honetan, ez da? Zer moduz? Ba, jendea zain baino dagoeneko plaza poliki betetzen hasia zaigu, batzuk ume txikienak besotan hartuta ikusten dituzue, umeak oraindik lokartu aurpegiarekin, hori ere normala da, besteak zertxo bait helduagoak, batzuk goizean goiz jaiki zaizkigu eta ez dira eskapatuko. Naiara, egunon, zer moduz? Ondo, esnatu berri egizateko. Esnatu berri, bueno, gainontzeko bezala ez Bai, entzeko. Bueno, zer moduz izaten ari da gaurko goiz hau, aterkia pixkat horrela kenduko dugu, kamarek harrapa gaitzaten. Euritsua, baina guztau, poz-pozti gaude. Zen dugu Tolosarrek umore honez heltzen diogula denari, baina onartu beharra dago euriak zertxo bai zapuzten duela, pixkatxo bat bada. Egia esateko, baina, haukau beti espiritua karrabaltako, sake guztau. Orain plana zein dugu, gozaltzera joatea, ager jeikitzeaz bukatzen deun edo? Bai, esnatu behin goz, kafe bat hartuta, eta gero ja disfraza jantzi eta eguna pasatzea. Oso ondo, batzitut, demora gehiago lapurtuko, banda segituan izango baita hemen. Gero arte? Bueno, ba, hortxe, jendea esnatu berri, gu ere ezkarela aspaldi esnatu nerea, baina egia da, alabearrez zertxo bait espabiatuta gabiltzala, eta jendeak bere martxa bilatzen duela, baina dagoeneko hemen plazan gero eta giro gehiago, eta udal musika bandaren doinuak ere gero eta hurbilago. Segituak gurekin izango da plazan udal musika banda hori, eta hortik aurrerakoak, badakizkizue, jendeak gozaldu eta bezalakoak ikustagun hemendik zein den gaurko plana, dagoeneko gozarirako lekua finkauta aldaukazue, iepala! Bueno, hemen gisa etorri direnek. Guri gozalduko gaitue. Bai, gozaltzea pungo gara eta betiko taberna batea, eta gero jegoiak karroza prestatzea, eta egun guztia porgan karroza gainean. Jendeak esaten du, inauteritako egunik politiena indartuena zein jote den? Hau, dudik gabe gau. Hoizen asteala, hoizetik angoiz, eta ja egun guztia asko luzatuko, eta gero gaina dago bihar, etzi, bendikan asko batzea. Lehenengo doinu hauek badute indar berezi bat, jendeari zerbait bizen digun, ez da? Bai, hau Tolosarrentzako asko da, beti ikastolatik erakuste egiten abesti bat, eta barrundako, orduan hau entzute dunen, jain auteria bintxastea gutzako ondo, mozorrentzako bintzaten dago. Oso ondo, badator banda, eskarik ezko ondo pasain auteriak. Bueno, ikusten duzuen bezala, udal musika banda gaiainan dugun erea, segituan hementxe izango dugu esandakoa, Dianaren doinu hori, eta udaletxeko plaza bete-bete eginda, bain zuzen ere Dianari harrera egiteko eta arekin kale jiran jarraitzeko. Por cierto, Inigo, haze bata dotorea jantzire etorri da, Inigo. Hortxe ikusten dezue, udal bandaren musika, Diana goizetik! Musika banda iristen ari da Lezarreko plaza honetara, justu hemen atzean ikusten dezuen plaza honetara, eta justu horratzean ez da jende asko ikusten, baina hemen beran udaletxetik oso gertu, hortxe ikusten dezute, jende ugari biltzen ari da. Aterkipean, ze egun euritxoa tokatu zaigu gaurkoan, baina lehen esan bezala, giro bikainan, umoretsu, ez da falta hori, gaur goizetik, une honetan 8 eta 16 minutu dira, eta orain isiltasunean gaude ere, udal musika banda dagoeneko ari da iristen Aldezarreko plazanetara, berehala sartzen ikusiko duzue, eta hementxe berriz ere musikaz gozatzeko aukera izango dugu. Esan bezala, giro zoragarria gaur goizetikan, eta Inigo ere hor tartean aurkitzen da, plazan dago, ez dakit entzuteko modurik badu. Inigo, lehen esan dizut ez diazu entzun, baina haze bata politia ekarri dezu. Hori gero hitz egingo dugu. Bai, entzute zaitun ere eta dagoeneko, gu ja kale nagusiaren bidea hartuta daukagu hain zuzen ere bandak bukatu eta hemen aurretik jende ugari dagoelako kale nagusi horri helduko diona. Zait poliki kamera biratuz eta gehiagi arriskatu gabe, baina hemen dagoeneko kale nagusia jendez gainezka daukagu eta era berean zatoz nirekin
plaza ere, bazuek ikusten duzuen bezala, jendez gainezka dabil. Beraz, Tolosak gaur euriari aurpegi honena jarri, eta umore honenarekin aurre egingo dio, bai eguraldiari eta bai datorrenari. Balen ere ikusi dugun bezala, urte askotan inauteriak aurrera ateratzea etzelako erreza izan, Diana honek baduelako, aldarrikapen zentzu bat, eta inauterien aldeko aldarri horri ere gaur heldu egiten zaio, eta doinu horiek, lehen aipatu dugun uxoak egindako hitz horiek ere jeiki, hoi hortatik, Tolosarrak gaur inauterian egon behar dutela garbi dago, eta Tolosarrugari gaur inauteritan dabil. Beraz Nerea, udal musika bandarekin segituan berriro izango gara kale jiran, eta kale nagusi honetan barrena izango gara. Oraintxe, hortxe daukagu Jaun Andreok, udal musika banda, eta jendea berriz ere, saltoka eta saltoka umore honenarekin. Tolosar guztiak dantzan ikusten naiz eta euripean izan, Diana hori iritsi baita dagoeneko, laster sartzen ikusiko duzue agian Aldezarreko plaza horretara, baina jendea animo oso eta dantzan gainera dantzan, abestuz, ikusten duzu ez da bat ere makala, jendearen animoa, goizezetikan, Tolosako inauteria hauek Tolosarrentzat oso bereziak direlako, eta lehen batek esan bezala gaurko eguna ere oso garrantzitsua, oso ederra eta indartsua da, gaur zaldun eta eguna, goizetik hasi da giroa gaina Tolosako kaletan barrena, dagoeneko ja eguzkia, pixka dugun eguzkia ez, lainoak besterik ez daudelako zeruan, baina bai argitasuna, dagoeneko eguna argia, eta hortxe ikus ditzazkegu, Tolosarrak mozorrotuta, hoieko etxeko arropakin ere, aterkiarekin, baina giro bikaina. Eta hortxe musikariak ere ikusten ditugu, eta musikarien albotikan Inigo Asensio dagoeneko aurkitzen da, jotzen hasi dira. Barruan sartu gara, Enrique Arostegiren zuzendaritzan. Enrique, zer moduko dena? Ondo. Gaur egun berezia zuentzat, Tolosar guztiontzat, baina zuentzat ere bai? Bai, beti izaten da. Lan asko izaten da gutzako, baina ditzako inauteritako ekitaldi politien hau izangoa. Zuzenten uziko dizugu, eukiko dugu, aukera hitz egiteko, eskerrik asko. Bale, zuei, agur. Hortxe ba, Nerea, bandarekin.
irudietan jarraitu dugu, zuzenean Udaletxeko plazatik irten eta dagoeneko Gorriti plazara hurbiltzen ari den kalejira erraldoi honen osotasuna, momentu askotan erea irudiak hemen Udaletxe plazan oraindik ere kale nagusiari heltzen ari zirenak, eta era berean, dagoeneko punta Gorriti plazan duena. Beste batzuk ja iristen, oraindik ikasteko batzuk, eta beste batzuk iristen ja amaitzen diana hori, ezta? Eta jendea humoretsu gainera, hortxe aurrak eta dena besetan hartu, eta ala, venga, kalera atera, eta hasi bizitzen, ezta? Gaurko zaldunita, igandea. Bueno, zalantzarik gabe irudi ederrak eta giro oso polita bizitzen ari dena dagoeneko hortxe Goizer da traka bat. Bai, entzun ditugu orain arte batzuk eta honek oraindik pizteko dagoenaren itxura dauka. Bai, ikusteko da nik botatzen juten salto. Bai, oioak, lehen hori eskumuturra utzi ez, tira. Bueno, hortxe plazan dagoeneko giroa berreskuratzen hasiak gara edo giro normaltasun hori berreskuratzen, esan nahi nuen, baina oraindik ere ikusi ze humorearekin, ze indarrarekin, ze energiarekin oraindik ere barabiltzan saltoka eta brinkoka kale nagusian barrena udal musika bandaren musikari esker aipatu dugu, lehenago, bereitako batekin, Inigorekin, ondoren zuzendariarekin, Enrikerekin ere aritu gara, ez dakit horren duri entzuten zitzaigun, banda barrenean gandelako, baina gaur zalantzari gabe, ikuste udal musika bandarentzat ere egun oso garrantzitsua dela zuzen ere, beraiek indarra handia hartzen dutelako protagonismo handia, eta urtean zehar itzordu asko egiten dituzte Tolosarentzat eta Tolosako jendearentzat, baina gaurkoak nik uste baduela herriarekin, jaiarekin, musika eta festa bizitzeko harreman eta lotura horrekin, zerbait berezia, hortxe iruditen ikusten ari gara Patxi Amiano, segunean balkoi hontan alkate edo korporazioko buru izan genuen, eta gaur inauteri zale amorratua denez, Tolosar bat gehiago izango da kaleetan barrena. Hoxe baietz, eta ikustezak ez zuen bezala, jende ugari biltzen da, gaur goizetikan, baina esan behar dugu, lehen aipatu bezala bidean, une batean galtzeko zorian ere egon zela dian hau, eta lan asko egin zuen esportzo handiko lanak egin zituzten, hau tradizioa mantentzearen, ez da inigo? Ba, jora aipatu dira, Javier Bello Portu, Joaquin Mokoroa, Juanito Mokoroa bera, baita Uxola ere, ez, genen aipatu dut, gaur abesten dugun, Iki Oiortatik, Dianaren kantu horri, itza jarri zizkionek, Iki Oiortatik, ez da gizu gehiago nire, bueno, ez du jarraio, baina, hor, Tolosaldearrak eta Tolosaldeakoak ez direnak ere onartzen ditugu, eta asko, onartzen ditugu, haizu barkatu, baina egunero da inauterietan hementxe izan. Baina kanta ez dakizu nerea. Baina eski ni Diana zalea, nahi. Ez zea Diana zalea. Zu maindire zalea zea. Ni ordu hontan erretiratzen dut. Bueno, tira, hori da egin bareztena. Bueno, bakoitzak egin ezala nahi duena. Hori ikusten dugu hain zuzen ere Tolosako udal musika banda, irudi hori ez hain zuzen ere Tolosako kale nagusiak goitik behera. Eta, bueno, artearen... Trakapistea dijo azte, Inigo. Adi, mesedez ni belarria tapatuko ikusten. Eta adi, zenen jarraitzen ari zaretenok, nahi gabere hau gure mikrofonoetatik ikara eta prestatu itxe mozadete itxi belarriak ere, eta kabixatzen dugu. Bueno, hori irudietan, Joki Monfort, inauterietako detaile bakar bat galdu gabe ere, bere kamararekin. Bira, hortxe, ungo txikia bezala, hortxe, hau zaina eken nahi diana. Ondo, baina Pablo Endalbuze bera dugu, lankide eta lagun. Hortxe, venga, bota, venga, eman, eurra. Gustatzen ari zaie. Bai, hortxe doa. Bai joa. Venga, ba. Polbora estearen seinale, eta polbora estea dagoenean ez da... Nazkatu da, klaro, xe. Ez da zu egiteko aukera izaten. Bueno, ala ere, goizetik hasi da botatzen, Osakin ez da hori jain, traka pare bat alizte dut dute. Bagoaz berriro, kale nagusira, hortxe ditu bai zuzen eta... Baitiana, orain dikan ez da erdia besterik ez da piztu. Zait entzun den, baina... Bai, eske hortxe bazekaten prestatu eta trakalduze bat, eta ez da bete txoriak aztoratu zaizkigu, ni bezalaxe. Zatxe bat dintzat ikusi dugu, eta gainera bizi ere bai. Baina ikusten duzen bezala poliki goiza ere aurrera doa. Bai.
pentsa, goizeko 8ak laurden gutxiagotan hasi eta 8:30 ditugu dagoeneko, 45 minutu daramatzagu zuzenean, oraindik etxean dauden edo eta urrunetik jarraitzen gaituzten. Bai, ez Tolosako asko eta Tolosaldeko jende ugari atzerrian dago. Nik badakit Istanbuletik jarraitzen ari direnak, badakit Erromatik ere sufritzen ari direnak, eurei hemendiken musu bat eta animo, badakigu ez, nik ez dakit, baina pentsatzen oso gogorra izan behar dula horrelako egun garrantzitsu bat eta jai garrantzitsu bat atzerritik. Tolosako zatitxo bat ematen diego, inauteria hauetako zatitxo bat araño, iris daiteke. Zuzenean ikusteko aukera eta bestela egunean zian ere, zintzilikatuko dugu, Tolosa.eus atarian hain zuzen ere jarraitu ahal izateko, Tolosako inauteriak plataformak eskaintzen duen programazio Bale, bukatu dute, ondo, bukatu dute traka hori azkenean, Bai, oso horiek ez da hitz, esan bezala, plataforma honetatik zuzenean eta inauterien inguruko, gertatzen den guztia, kontatzeko aukera dugu, zuzenean, eta gero 12etan esan behar dugu, berez ere, izango garela, karroza eta konparsan desfile hori erakusteko. Bai, nik uste gainera poliki, Diana ere amaierara heltzen ez, baina jendea gozaltzeko bidea hartuta da bi. Gogoratu behar dugu, baditugula hainbat lehiaketa, lehiaketaz aparte, badakizue, Tolosako inauteriak traolarekin, hashtagarekin, zintzilika ditzakezuela zuen irudiak, bideoak, sentipenak, hausnarketak eta danakoak sare sozialetan. Twitterren, Facebooken, Instagramen, guk hoien berri ere emango dugu, gerora 12etatik aurrera izango dugun saio horretan. Badu argazki eta bideo lehiaketa, eta gainera hori gainontzeko publikazioetatik desberdintzeko 3 traola, 3 hashtag erabilita publikatu behar duzuet. Bata Tolosako inauteriak noski, bestea elkarbanatuz edukia sortuz eta gainestea Tolosa... Inauteriak 15. Inauteriak 15, ez gara konfunditu gordon. Tolosako inauteriak da bat, bestea elkarbanatuz edukia sortuz, eta 3. traola inauteriak 15. Horten 2015 urtea denez. 3 traola horiek erabilita, zuen argazki eta bideoak igo ditzakezue, eta hoien artean, sariturik izango da. Eta horrez gain... Galtzaundi lehiaketa. Hoixe. Gaur eta bihar, Galtzaundi Tolosako kaletan barrena ibiliko delako, eta lehiaketa honetan parte hartzeko egin beharreko bakarra da, lehen da bizikoa, Galtzaundi topatu. Eta behin topatu eta agurtu ondoren, bi musu eman da gero, argazki bat atera berarekin. Selfie bat atera behar da, oso selfie zaleak hori da, baina, ez bali mogozu makilik, ze Galtzaundi handi xamarra da. Lagun batek atera dezala, bai. Lagun batek atera dezala, igo gero sare. Pista bat eman dezu? Bai, hola, baina... Esan zein da pista hori? Ez, esan dut Galtzaundi handi xamarra izango dela, besterik gabe, Galtzaundia dituen gizona. Hori da askok beringuruan dakiguna edo dakizuena, askok gehiago jakingo duzuen oski, baina garrantzitsua da jakitea gaur 12 eta 20 minutu inguruan, zuzenean gaudela, Galtzaundi pertsonaiari buruzko horrelako bidai txikiat egingo dugula, nor zen Galtzaundi, nola heldu da guanaino, mendetik gora, 100 piko urte dira dagoeneko Galtzaundi hiltzela, eta oraindik ere gurekin da inauterietan, eta hori jakitea garrantzitsu izango da, eta baita zer jantzi dituen erakutsiko dugu, hori bai pista garrantzitsua, gerora Galtzaundi topatzeko, nire? Bai, zapatari bat zan ez da, hori beste pista bat. Zapataria zan Galtzaundi, gainera, Berdura plazatik pasagara gaur eta lehenengo arkupean hortxe bere zapata denda. Eta ez da gizun ere, zenolako liskarrak zituen beste zapatari batek, Rodriguezek, haren semea bere alabarekin ezkondu nahi zuelako. Ai ama, hau ja, pixkat kulebroia da. Kulebroi giroan sartzen ari gara. Gero datu gehiago emango ditugu, 12etik ordu bitara zuzenean izango garelako berriz ere. Orduan esan bezala, Galtzaundi lehiaketa ere, Tolosako inauteriak traola erabilita, igo sare sozialetara eta gero zozketa batean parte harteztakezu. Bai, Tolosako dendetan gastatzeko dirua izango da. Tolosanko eskintzen dituen bale horiek. Izango dira zuzen ere. Nerea, ez da gizu jo, niri gozia sartzen ari zen. Bai, niri ere, bai. Gutxi guzalduta etorren ez, eta nik uste badala mukau bat eiteko garaia, ez da inigo? Bueno, eskerrik asko guztioi hori izan zaretelako, Tolosa.eus webgunearen beste aldean, zuzeneko retransmisioen bestaldean, irudietan plaza zaharrean, udaletxearen plazan ikusen genituen hainbat eta hainbat kantari, baina hori ez da berria. Hemendik aurrera, inauteriek euren girorik, itxurarik ederren hartuta, izango dute denentzako eskaintza eta gu hori izango gara zuei kontatzeko. Nerea, bagoaz osaltzera? Bai, bagoaz osaltzera. Gero arte, 12etan berriz izango gara hemen zuekin. Agur, izan ondo.